Bueno, eta Silvanak ondo esan bezala, lehen, hosto berdeetan, magnesio pila daukagu, torregatik ingo dituguna da, espinaka kauserak. Hemen dauzkago. Buñueloak, ez da? Ez, kauserak. Vale, kauserak. Hori da. Uruguayen egon ginenien, buñuelos de espinaka. Bai. Eta errezeta honetan, errezeta baiteko, berezitasuna daukana da, eta ni gustatu zitzaidan tipoakan sukaldari batekin egon ginen, eta da berak gordinik ediziola. Guk hemen, izan ditu denean, egoziten dituen espinaka beti, normalean. Eta berak zen, probatu zezu, errezeta berdina o etxean iten desuna, baina egozi gabe. Erabili gordinik. Probatu ingo du. Eta gero, esnea erabiltzen da, baina gaur magnesio nahi dugunez gehitu, arbendol esnea. Fruta lehor bat da, azkenean magnesio dauka, eta gero, bestea, irina, legami pixat ibiliko du arrotzeko, legami gabe behin alda, nik lengun etxean legami gabe nituen. Eta gero, erabiliko duna arrautza bat, eta bestearen zuringoa. Horrena arrautza bat, eta gero arrotuko du zuringoa, eta bain beti xamurra. Vale, oso no. Vale, ze gehiago, magnesio bataz. Bueno, magnesio bataz, bai. Esan duzun bezala hosto berdetan dago, baina, sartu baino lehen ze jakitan da aurkitu dezakegun, pixka komentatuko du bezala gozatetan parte hartzen du. Goza pilo bat esan ditugu, diabetea, hipertentsioa, minbizia saldu dira, esurrakera saldu dira, muskulatako, giarretako, erraixatzeko nervio sistema, goza pilo batako. Esan, estresak magnesio asko jaten duela, eta baitere... Gaur egun be, orduan daramagun bizitza ere... Bai, orduan magnesioa sartzea ondo legoke, porque estresak magnesioa gehiago gastatzen du. Eta gero alkohola edateak ere bai. Abitu. Bai, alkohola edateak ere bai. Hori da, gibela, desintoxikazioan magnesioa parte hartzen du. Gibela garbikeetan berdunean magnesioa behar du, bai. Bai, horren zima. Eta orduan, egin genuen hemen gibela ninguran ditzen da, hosto berdeak eta sartu ditzen. Bai. Orduan, esan bezala, hosto berdetan, lekaletan, leheno babondieko ditugu, oin garaiare hilerrak direla. Denetan dago? Denetan dago. Lekale guztietan dago. Sojan gehiago engo litzateke, bereziki, baina bueno. Baina txitxiroak, ero dilistak eta jatek jo? Txitxiroak, dilistak, babarrunak, babondiak, hilerrak, dilista gorriak, denak. Dena dute magnesio asko. Gero bestia frutu lehorrak. Arbendolak, intxaurrak, denak. Eta hasiak, sesamoa, txia, lino, hasi guztietan, kakao hasiak magnesio asko daka. Eta... Arraien batek, irakurrin ez da, arraien batek bat zeukala niko... Bai, baina bati bat, gehiago hori pixkat, jaki gehienak hori bat, bai lekalea, frutu lehorrak, gaina alde handiarekin, Bai, sartu nintzen. Esan zenean, webgune ze produktu ziren gehi zeukara, eta bukaera nola, simboliko moduan aipatzen duen, arrai eta zerbait jarrukitzen zela. El alibut, baina, bueno. Alibut, azan gaina, zaten, eta harritu bai. Baina, bueno, hori hemengo arraia ez, deu. Horrak ez. Vale. Bai, eta orduan, eta hasiak, eta gero hori, eta bati bat hori. Esan deuna, lekalea, frutu lehorrak, barazki berdeak, hasiak, eta gero algak. Alga baditugu, badakigu askotan ipatu dugu, mineral piloa dituzte, eta hien artean magnesioa. Bai. Ze pasatza gaur egun, esan dugu, nekazaritza intensiboa egiten dela. Gero, jende batzu badaude, holako janaria gutxi jate dituztela, potaje oso gutxi jaten dutela, digestio arazo dituztela, aiziak ematen izketela, ez dute jaten, edo ez dakit prestatzen, hori da, ez diko aitzakeiak, denbora ez dakidala prestatzen. Da, errexena. Hartu, lapikora bota, lapiko azkarren jarri, plipla, eta listo, ez da? Ordu erdi 40 minutuan, platerka da, izana. Eta gero hori jendia barazki berde gutxi jaten dituztenak, ez zaiena gustatzen, adibidez azelgak, eta hauek baita azapore pixka fuerteago dituztenak, eta ez ditugu jaten. Eta holako jendia zein barko dut orduan? Hartu gehigarriak? Bai, esan dugu, segun ze pertsonak igarria berdituztela esan du gaina nahiko gabezia handia dela. Eta gero, holako jakina lehenko junko gara ondo elikatzera, Obena da ondo elikatzea. Ondo elikatzea, hori dudari gabe. Baina gero aparte,
badago jende batzuk komeni zeienak gehigarriak osagarriak hartzea. Eta, bueno, pixkat hemen ekarri ditut ikusiko ditugu? Bai. Ekarri ditut hemen desberdinak, egia zen, bueno, magnesioa merkea da. Bai. Normalian magnesio osagarriak nahiko merkeak dira. Begira, hau da guk eskalatzeko ibiltzen duena. Eta, serio, honek egiten duena da, eskuan boltsatxo bat eramaten du bizkarrean, eta egiten du, boltsa dago magnesioz betea. Eta hau, zuk esan gaina merkena hau da, oso merkea tatzen da. Merkea da. Eta eskuak izardituta da euskaduna, eta ez dizu alterofilea eta pixuak eta altzatzen dituztena, gimnastak eta nola eskua txuri-txuri euskaten. Hori da lehortzeko eta magnesio izaten da. Hau ematen zu, eta egiten izuna lehortu, eta ez da holan pegatu iten zaela, baizik eta egiten izuna izerdia lehortu. Eta hau da guk erabiltzen du. Eta urakin nastuta hartu halko genuka? Bai, gu hori beti, bai, magnesioan askotan, eskuak izateku txuri-txuria, eta sauri matero, eta txupatzen duzuelan, da jende, kontu magnesio daukara da. Eta beti duda hori izan dut, Ez, berez, karbonato magnesio bali bada, ez da oinungo arazori, keba. Bitu hemen ditugu, hasiko geinake, hau da zitratoa, da, esan dezakegu, gehien, absorbitzen dena, hobeto erabiltzen den magnesioa. Oso fina da, Oso, bai, fina da. Bueno, honek dazka zitrato eta gero beste gauzatu ditu, B multzoko vitaminak, eta bueno, da, holako suplemento berezi bada, baina, bueno, gehiena... Eta nola hartzen da? Baita uretan disolbatu da. Uretan disolbatu? Bai, hau, goxua dau. Bai, ze, hau, ez da bat ere gozua. Ja, hori sartu dia zulen. Da, hau gaina saboriarekin. Marrobi saboriarekin jarrita da, eta hau, bueno, ba. Ez que ni estresatuta nago, Eta? Ordan da gehien absorbitzen dena. Ediko gaina B multzoko vitamina ditu baita honek, baina bueno, zitratoa da. Gero da klorurua, magnesio klorurua. Hau da gehien erabiltzen dena. Zerratik oso ondo baita ere erabiltzen deralako, absortzio oso handia daka, baita merkea da, eta udetan oso ondo disolbatzen da. Pega bakarra miketza da, hola. Dauka zapore bat, probatu du lehen, aukera marrobizkoa osoa. Miketza da, orduan hau, magnesio bete behar guztiak egongo litzateke beteta, gabean guk ur baso baten edo sumo baso baten hartu, koilara txiki bat hartu, koilaraka txiki bat hartu. Egunean nahiko izan Egunean bat hartu, gabean. Hau honekin ere bai? Bai, hau izango litzake kantidade hau. Hori, bai, koilaraka da gutxora. Hori gurak egunean behin. Bai. Horrekin ja nahikoa da. Bai. Eta haure koilarakatxo txiki bat hartu, udetan disolbatu, sumo batan disolbatu, gabean hartzen da erlaxatzeko lagutzen diguelako, relajante badelako. Bai. Eta listo, jazta, horrekin nahikoa da. Gero, klaro, hau nola oso miketza dan, gero haukagu bestea pastilletan. Pastillan. Ze izango zen, berdina? Bai. Honek, gutxoera, bat pastilla edo, porque txikia dira. Segun ze etxe komertzela dian, pastilla ondio balin bada igual gutxi hartu behar duzu, baina, bueno, hau izango zen beste bat pastilla. Eta gero da karbonatoa. Karbonatoa zer da? Merkeena da, sabore oso neutrua dauka, ez daka saborerik, udetan oso ondo disolbatzen da, eta hau erabiliko genuke, pixkat, kumunera juteko arazoa dagoenean, idorreria dagoenean. Betio laguntzen du, Bai, hau da, pixka gutxiago absorbitzen da magnesioa, baina komunera jute laguntzen digu. Holako, laxantez txua betxo bada. Eta hauen nun erosi, norbaiten ebaito erosi? Zein belarden da dietetikako arlotan. Saltze ituztena. Bai, errez, esan gaina osagarri merkea da, oso zabaldua da, eta hori. Eta lehen esan duena, kaltzio osagarriak hartzen nahi direnak magnesio ere sartu. Bai, eta hori, gabetan, Eta jende heldua, gazteak, zeineko lan beharko lan gabezi gehiago izatea eman? Nik usten dut gaztiak, kasto ondila dakan gaztiak adibidez, ikasteko garaian, kirolariak, estresa dagoenean, eta gero edadetuak ere bai. Bai. Bueno, baizue, apuntatu. Eta zuk esan, suplementazio alderik segia esan, beti honek igarri guztia behar, nik batzuk niko garestia izaten dira, vitamina B, amabia, burnia eta hola badaude. Hor ni baina gomendatzen dut aldala belarden da atera eta hon bat erostea. Eta horrek garesti samarrezen dira, baina, bueno, magnesia... Magnesia nahiko merkea da eta gaina hartu dezakezu denbora luzetan. Denbora guztian hartu dezu denbora ditxo bat, 3-4 hilabete, deskantzatu, gero berriro hartu, eta bueno. Oso ondo. Bale, nik hemen baratxuria, kipula, txiki inda, eta induana da, Juliana moztu dut, xerratan espinaka guztia. Vale. Eta gaina holan gordinik. Ez pasa eta egia esan ez da nabaritzen gero kipula holan krutz, batzuk, nahi bikotia bada holan ez aiona gustatzen hola. Bai. Eta inoiz,
legune holan, eta ez zuen nabaritu ere, esan nire, kipula gordinen zeukan. Baina bestela, erregozi pixkat, kipula erregozi pixkat, ero irakinaldi bat eman, baita, guretan inalda baita. Eta listo. Eta hemen bestaldetik ingo duana da, arrautza bat, arbendol esnea, gutxi gora bera, 80 mililitro erolan. Arrautza zan bat. Arrautza bat, eta ero hori zuringo erabiliko dut, arrotuta. Arrotuta. Bai. Eta irina. Irina. Eta hau izango da, edaliko orea, gero horri gehituko diogo, tengo ditu bolatxo batzuk, eta oliotan, olio bero-beruan, frigituko dugu. Eta lagur marri moduan zibiliko du? Badaukan lehenko romaneskua, azkenean gauzaue bakizu. Bateatzen niola kroketatxo batzu moduan, guztiko ditu bolan, eta eskuarekin jateko, zoragar. Oso goxua, bai. Bale, naturan nun aurkitu ditzasko, magnesioa, elikagaietan, nun berdeak, arbendola, gero frutu lehorrak, zer gehiago esan du? Barazko berdeak, lekalea, frutu lehorrak, aziak, algak, esan ditugu bestela, hor pikatzen, bai. Baina, bueno, alare, ja pixkat magnesioarekin bukatuta, bainuen nahi komentatu, nidatzi zigun Carmenek, e-mail bat. Bai, egia da. Eta, bueno, eskartzen dugu, deitzia, bakoitzan iritzia eta gauza komentatzia, eta beak hausnorketa bat egiten zuen, pixka bat, reflexio bat, produktu ekologikoei buruz, eta, bueno, ni parte handi baten erabat ados nago. Askotan, batzuk ez dukelako erreparorik, ez dakit, Argentinako txermenak edo madariak eta jateko ekologikoa direlako, eta hori daen, eta, bueno, nik usten dut... Bera bertakoa da... Hori da, nik usten dut egin behar dugula, gura apustu izan behar dugula, bertako produktua, garaikua, eta alden neurrian, alden ondoien produkzio hori izan dedila, eta alden neurrian ekologikorantz jun behar dugu. Orduan nik uste, osasun profesional bezala, aholkatu behar dugu beti ere alden neurrian ekologikoa izan behar duela. Eta baita aukeran bertakoa. Bertako baserritarra eta garaikoa. Eta garaikoa, bertakoa eta garaikoa, eta pixkat bilatu. Pixka bilatu. Zenbat eta zenbat bazarritar daude, dituztena adibidez, frutal arbolak, ez dietena ezer botatzen. Ez dute zeiorik ez azarra, baina, eta zuk ikustezu jute zara, azuketara, eta ikustezu zagar txiki eta zatarrenak, horiek erosi behar dira, ez? Eta normalian, jendeako lakoak ez ditu erosten. Ez. Perfektua, berdinak eta tomateak eta dena berdinak, eta ez? Hori da. Baina zorionez horre, nik uste dut, badat horrela belaunaldi berri bat, baserritarren artian, da nekazari belaunaldi berri bat, kontzientzia horrekin, eta ekologikoa lantzen gero eta gehiago lantzen ari dela zorionez, eta gure herri eta plazetan, olako produktuak aurki ditugula. Eta nik uste dut hori dela bidea. Bai. Eta gero guk hemen erakusten dugun, jaki guzti hau pizkatarraroa direnak, edo kinoa dela, misetak izan. Horiek osasuntzu jateko ez dira derrior guzti horiek jan behar, ez da gutxik ere. Baina guk erakutzen ditugu, informazio emate deu, esate dugu ze onura dituzten, eta gero bakoitzak aukera intzala, ez? Nik uste dut hori telebistan lan badala, ematera ezagutzea, ze jende pilat, nik neuk ez dituen ezagutzen. Gehienak, eta hemen jende askori hitz egiten duzu eta saltzei duzu, kinoa. Eta ez dutenak ezagutzen, eta gehien nire mundura pasatuta, kirolariak. Aspertuta daudela egunero pasta eta arroza jatea. Badaudela aukera ezberdinak. Hori da, eta harta txikia adibidez. Harta txikia hemengoa da. Harta txikia hemengoa da, eta hemen landatzen zen hartoa zartu aurretik. Eta hori, berreskuratzen da, harta txikia da, zereal bat, primerakoa. Eta jendeak uste du, kanpoko kontu badala ez da ginoena, eta harta txikia bertakoa da. Eta, pixka eta presatu Carmenek esateziuna, hori da, esate du, bertakoa, produktuak, garaikoak, alden neurrian ekologikorantz, edo produzio ona izan behar du, eta gero, guk erosteko garaien konsumitzatzaile bezala, adibidez, Estatu Espainiarrean lekale pilo bat daude. Zugutu emazea supermerkatu batea, eta erosten baituzu betiko markak, ez ditu markarik izango, behitu zu etiketa eta nungoa dira. Estatu batuetatik eta kartzen dituzte eta. Nungoa dira. Nik hori bitu ditut, bai? Hori da. Bale, pues hola ditugu baita produktu pilo bat eta pilo bat. Eta gero beste osa bat, haragiaren konsumoa ekonomi jasangarri baten barruan sartzen da? Gaur egun konsumitzen den bezala? Ez. 1960etik aurrera 4 aldiz bidertu da haragiaren konsumoa. Bale?
Orduan, nik ez dut nahi haragirik ez dela konsumitu behar. Baina egia da askoz gutxiago behar deula, gehiegi jaten ari garela, eta gero nola produzitzen ari den hori, ezta? Oina adibidez, Sorian iriki behar duten ganautei handi hori 15.000 abelburukin. Hori da... 15.000? Bai, hanka sartze handi bat, Europako handiena izango da. Eta ze goeratan, eska nola eskoria kontua. Bueno. Guk Uruguayen ikusitu, bai, Uruguayen 3 milioi biztale, 15 milioi abelburu. Bai. Baina Uruguai dana da lisu eta dana zelaia. Eta danak aske daude. Ez dituzte ikuilun esertako sartzen. Bai. Aske bizia. Eta pentsoik eta serra eta zelaien, beraiek esan ziuten. Han jaiotzen dira, momentuan, zelaira doaz, eta eraman arte hiltokira ero, aske bizi dela. Zelaien jaten. Baina, orekan, hasten bali Madria, eta orekan konsumitzen baina ez dago, horik. Baina azkenian... Legamia. Pentsatu, bestitzen da zerbait. Okerra hondi egin. Adez, aragi kilo bat sortzeko 15.000 litro gastatzen dira. Hektarea bat, aragiari, hektarea baten produzioa aragitara bideratzen balima deu, pertsona bate jaten du urte batean bakarrikan. Arrosatara bideratzen balima da, produkzio hori 19 pertsona jaten dute hektarea batetekan. Orduan, claro, hori da. Eta gero, sartzen den eta hasten den zerealaren 70% abeltzaintzara bideratzen da. Eta horretarako 15arekin bakarrik, produzioarekin 15arekin bakarrikan munduko goze izurritia bukatu egingo zen. Orduan, Amazoniako basoaren 47% suntzitutua da, soja transgenikoa sartu eta aberentzat. Orduan ikusten denean konstientzia jarri behar deu, nik esaten aragirik ez dela jan behar, hau ez da mesua. Bertakoa ondo zaindu da, kantidadin daurrian, ekonomi jasangarri baten aldein behar deu apustua denok. Bai informazio ematen dugunak, baita ere konsumitzen dugunak, produzten dutenak, eta hori, ez bestela, natura ja kutsatuta da, eta kutsatuta gaude, eta gero eta gaixo ongo gara. Bai, zoritzarra zola da. Minbizia ja izurrite bada. Bai. Eta nik uste nik jenteak oargi geratu dela gaur egun dara magun bizimodu negatibo. Bai, faktore asko daude, estresa dago, elikadura dago, kutsadura dago, baina hor dago. Arazoa hor dago. Txorienek ez du sortzen, hori argi da. Bale. A ber, nik hemen ikusi zuen. Indu dana da, osai guztiak, gaurrena espinakak, tipula eta baratxuria, aldeadetik, eta ero inditut arrautza bat, irinakin esnearekin naztu, eta gero berandu baina legamia, eta beste arrautzen zuringo arrotuta. Eta oin olioa bero behar dugu, eta izango da bolatxoa jungo gara botatzen horra. Jarriko dute platertxo bat, papel pusketa batekin, lehortzeko lan pixkat gehiagizko olioak entzeko. Eta ero, oin kauserak, ero buñuloak egiteko, eta guk oin espinak erabili dugu, baina hau zerbakin, ero letxugarekin behin alduzue, ero edozein barazkirekin, animatu, eta ikusiko zuen ze gauza goxua teatzen da. Hemen ere zalantzi izaten da, olako bolatxua pregitzerakoan da, claro, honek ez dauka bola formarik, eta eusteko forma hori zer da sekretua, olio oso berua, edo nola da. Honek azkenean, baina irina eta ondo nahaztuta dana arrautza dauka, honek bildu egiten du dana. Hori pregitakoan ez da puskatzen, mantendu egiten da. Itxatzia geratuko da, ikusiko geratuko da. Nik sartu dioan formarekin. Aha, bale. Hori bai, hau da, deituko genioke estilo ibizinkoa. Ibizinkoa. Bai. Honi, buelta eman oin, ikusi jadana itxatzita geratzen da. Eta puntua da, olibana, bero egoten bada, ingo da zeituan gorritu kanpotik, eta barrukoa geratuko zaigu pixka gordina. Orduan, beti honek, kauserak eta itxean, izaten da olibaren puntua zailena, hartzea. Hartu behar da, temperatura bat, hotzegi ez, zebestela dana irikingo zan, eta baina ez da bero egiz, zebestela, geratzen da, gorrituta zeitun,
Ez gustatzen eskit asko platera guetatik da berazkia jateko beste era bat. Beste era bat. Eta ez, umentzako hau divertigarria da. Osea, ez da betiko... Ez da beste aurre jartze izkizu espinakak, egosita hor, berde berria, platerian. Edo pure bat berria. Eta, umea bitzi izolanda esatizu. Eta, venga, bai, burni asko dauka gona da, eta... Bai, magnesioa, eta honelek ikasketetan, eta Messi bezalako izango zata, orduan, Bai, baina orduan zerbait desberdina... Eta guretzako ere bai. Gaur egon jendea dietak eta ibiltzen dela, eta saiatzen dela, hori, baragitik kendu behar naiz. Baina jartzen duzu espinaka plater bat, eta esaten du... Bai. Baina oso aragizalea izan da handako, baina jartzen duzu hau. Olako saltxatxo batekin, nun bustiolan pixkat eta... Beste gauza bada, beste gauza bat, aldatu egiten da. Eta ero, hemen, gaina guri ataz zigunak, Alberto goratzen zen, alan nolako hasien, nolako ataz izkiuten, espinaka... Beira. Eta olako estilo gaina politia eratzen da. Bai. Bolako ajungo gara batzuk egin, eta mordoska dauzkagunean, oinetorriko gara, eta dastatzea, berzen moztu dena. Bueno, eta hau badao. Bueno, zeldako itxura eta usaia... Politiak ez dia, Silvana. Ezberdinak. Oso politia dia. Ezberdinak. Hau da... Eta, bueno, etxean ez duzulako usaitzen, baina usai oso goxoak, Eta, ez da egosten ibili beharra aurrena, oza, nahi dut esan alde hortatik be, errexo badala. Bai. Gero askotan ez da, bueno, aurretikan denborazko izan, utzi denaz txikituta, zakize, momentu baten osgailuan, gero etorri rirra egin, masatxua eta, listo. Eta fregitxo momentu. Hori da. Base poli. Ya está. Bueno. Primerako. Hemen dako zuen, gaurko bigarren eta zoritzarrez azken errezeta. Bizkotxoa beti bizala, postrea ez dugu espinaka kauserak. Baina, bueno, urrengorako oro... Beti bezala, gerengo deu, beste programa bat, postrekin bakarrik. Postrekin. Bai, bueno, egin du, ja pare bat indituz. Pare bat inditugu, bai. Bueno, a ver, nola jan berda hau? Hola hartu eta kutserakin bustita. Horrena probatu zer gabe. Nikola lengo zer gabe, bai. Hori da. A ver. Ba. Romanesko egin oso. Ba. Tegila ez du latifula krekri egiten, na? Ni oso. Eta iruditzen zait, demuna hainuen zerbakin bai, momentu batean. Eta barazkia jateko, umeak atean nien, eta gara, kroketak. Hora guzua. Bai. Nik igual ni bera bedakarri, igual nahi hau, Gai, gabe. Bueno, nik dagoenez, kin. Ez pasan egon, gabe. Baina dagoenez, kin. Oso goxua. Eta ez da berdin, hau bai da ona, Beste kin, Burger King, hori ez da, enoa markarik esaten, baina Burger King ez da ona. Esan indut, eskenean marka.